Bueno, hemen ebazten goia zen sistema, da sistema bardina. Lehen ordezkatze metodoarekin ebatzi duguna, orain laburketa metodoarekin ebatziko dugu. Laburketa metodoaren helburua da, ekuazio biak bata bestearekin elkarrekin batzean, bietako ezezagun bat desagertaraztea. Kasu honetan, dauden moduan, ez dira desagertzen. Ikusten duzu, hemen, x-ken bi x minus x ematen du, eta hemen gehiama i, eta berdin lau ez dugu lortu, bietako ezezagun bat desagertaraztea. Bueno, orduan, asmatu behar dugu zerbait, dauden ekuazioen baliokideak idatzita, baina orain biak elkarrekin batzean bietako bat desagertzeko. Adibidez, ikusten dugu ik daukola koefizientia 5 eta bestian daukola 5 ere bai. Zer egin dezakegu orduan? Goikoa bider minus batekin egiten badugu, geratuko da minus x, gai guztiak egin behar dituz orain minus batekin biderkatu, minus x, ken 5i eta bigarren ataleko bi hori bider minus batekin dabe minus bi. Bigarren ekuazioan ez dugu aldaketarik egingo, hau da, batekin utziko dugu biderkatuta. Ekuazioak baliokideak dira. Orain lortzen dudan sistema hau da lehengo sistemaren baliokidea, soluzio berdinekoa. Atalbiak, berdintzaren atalbiak, zenbaki berdinarekin biderkatu direlako. Baina, orain, bata bestearekin batzean, minus x ken bi x, minus 3x ematen du, eta hemen 0i ematen du. Eta hemen, egiten badugu, minus bi gehi bi, emoten dau 0. Orain, egin behar duguna da, zati minus 3, x bakantzeko, eta hemen zati minus 3. Beraz, x geratzen da 0 zati minus 3, 0. Bueno, orain, x ezaguna dugu. Zer nola egingo dugu? Laburketa metodoa egingo dut berriro, bai? Laburketa metodoa berriro egiteko, baina orain, lehen x geratu da desagertu barik, eta i desagertu zaigu, orain saiatuko naz, x desagertarazten. Bai? Ikusten duzu, dauden moduan, honek hemen bat dauko, elkarrekin xak, elkarrekin batuta, ekuazio biak, gaika batuta, x ez dala ezabatzen. Bai? Orduan, asmatu behar dugu zerbait, sistema honetan, egiteko, utziko dugu bekoa dagoen moduan, minus bi daukolako, baina goikoa birekin biderkatuko dut. Horrela, biek izekiko dut eta 10i. Berdin, lau. Dana birekin biderkatu dut, gai guztiak. Eta bekoa, esan dut, utziko dudana dagoen moduan. Orain, elkarrekin batzean, biek izetaken biek ez desagertzen dira, 15 geratzen da, berdin 6. I askatu nahi dugu, zati. Barkatu, zati, zer egin behar dut, esaida zuzuk. Zati 15, ezta? Eta hemen be, zati 15. Horrela, ik geratzen ematen du, 6 15-en. Baina, simplifikatzeko, egingo dut, zati 3, biak 3rekin zatigarriak dira, 2 5-en. Lehen lortu dut x, orain lortu dut i, eta emaitza biak ipintzen ditut batera. X berdin 0 eta i berdin 2 5-en. Hor daude, soluzio biak, soluzioa da bikote hori, x eta iren balioak.